Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Artea berexia da, sekula ez dakizu nora eta nondik eramango zaituen. Eta horregatik gaur berako bestetara etorri eta artearekin bukatu dugu. Izan ere hemen, Oaia Peruarenaren erakusketa dago. Eta zuek gara eraman nahi genuen gutxi falta delako erakusketa hau izteko. Eta zuek hemen egotea eta bertatik ikustea eta ikastea nahi genuelako. Etorri gurekin eta ea ze kontatzen digun Oaia gaur kontan. Erran bezala berara hurbildu gara Oaiaren erakusketara eta hemen dugu gurekin. Zer modu zaude Oaia? Ongi. Bueno, noiz ireki zenuen erakusketa? Uztailaren 14ean. Eta ordutik ibili da jendia, nabaritu duzu girotsua zure espazio txiki hontan? Denetarik, inaugurazio egunean bai, giro goxuan egondu ginen, eta gero izaten dire egunak. Badire egunak jende puska hurbiltzen dela, bertzegun batzuk lasaiagoak, denetarik. Bai ez, azkenian artearen munduan inoiz ez dakizu zein izanen den egun onena edo... Bai. Gainera, badu... nahiko murriztua da edo errango gonun interesatzen zaion, ez da kanpo bat olan on... Oso zabala. Bai, hori, ez dakit ongi nola erran, baina, bai. Bueno, eta konta iguzu pixkatu Oaia, nola izan da zure esperientzia artearekin? Nola izan da zure ibilbidea? Betidanik gustatu zait marrazten eta ibiltzea, oso txikitatik ibiltzen nintzen horrekin, eta naiz eta gero altzari berriketan ibili nintzen, eta horrela beti egondu da, beti zegoen horrez, ez dut inoiz utzi margotzeaz. Eta orain dela, bazakit, 15 bat urte edo geixo, erabaki nuen nolabait gehiago sakontzea, ez? Osea, lehentasun bat ematea margoari. Eta, hasiera batean figurazioan ibili nintzen, Baztango Jose Maria Pezetxea eta Tomas Obrinorekin hasi nintzen udako ikastaroetan eta horrela. Eta, gero poliki-poliki nire bidea egiten joan naiz, ez? Eta horren barrenean, momentu batean abstrakziorako bidea edo hartu nuen, behar nuen hori hobekiago adierazteko bide bezala edo. Ordan, hor nabaritu zenun zela zure xokua edo zure espresioko modu egokiena edo erreixena ez dela? Bai, erreixena ez dakit, baina egokiena bai. Momentu batean figurazioan sumatzen nuen ez nengoela eroso, ez? Nire burua pixkat limitatua edo ikusten nuen. Eta bertzen margolari abstraktuak eta ezagutu nituenean, ireki zitzaidan espazio bat oso zabala, ez? Non badago askatasun handia, eta igual hori da nire ni bilatzen dutena, ez? Haunditzetan bidea topatzea ez da erreixa, eta hortarako haunditzetan erreferentiak edukitzen ditugu ez dela. Zein izan dire zure erreferente garrantzitsuenak arteari dagokionez? Hasiera batean impresionistak nituen oso gustoko, eta Zezan, eta eta gero, abstrakziorako bidean sartu nintzenean, Esteban Vicente, margolari segobiarra ezagutu nuen, eta gelditu nintzen, ukitu zian pila bat. Eta gero, hortik, astentzara gehiago begiratzen, eta Joan Mitchell, artista amerikarra uniz gustatzen zait, hemen Balerdi, badire, baina, espresionismo abstrakto asko gustatzen zait, haunitz, Rothko, eta, bai. Berez, beratarra zarazu? Nik errango nuke erdina, amaren familia berakoa, atxana ondarbikoa, eta nik pixkat bietarekoa sentitzen naiz. Eta zergatik beran erabaki zenun jartzea zure erakusketa? Badut familiarena da espazio txiki hau, aitonak zeukan lehenago denda hemen, eta, iruditu zitzaidan toki egokia. Baiaz, berexe azkenean ofizio batetik bertzera, baina lekua konpartituz, eh? Bai, zenik ere aspaldian denda bat eukinuen, eta denda hemen zen ere bai, oseak, bai, hoixen. Orduan lekuakin erran daiteke lotura baduzula, ez da? Bai, dudik gabe, bai. Eta lehenengo erakusketa da beran egiten duzuna? Ez, daramat, beran igual 2005an egin izan du nuen lehenengoa, kulturretxean,
eta 2015an ere kulturretxean egondu nintzen, eta hemen egin izan dut, orain dela igual 4-5 urte, 2 urte jarraian egin dut hemen ere bai. Aldiro ateratzen dituzu kuadro berriak edo errepikatzen dira batzuk, nola izaten dira pixka zure erakusketaren dinamikak edo? Normalean lan berria dire. Saiatzen naiz, hori, urte batetik bestera edo egin dudan lana hori, erakusten. Artea ofizioa afizio dela errango zenuke? Edo bietatik pixkat? Biek, bueno, hasten alda afizio bezala eta ofizio bihurtu, ez? Edo, bai, baina ofizioa da. Baina erresa da arteaz bizitzea edo nola da pixkat mundu hontan sartzea eta igeri egitea mundu hontan? Bueno, arraxa ez da, ze nik ulertzen dut pixkat kanpotik ikusita, ez, izan daitekela, kapritxo bat, edo, bueno, ez dakit, ez, gaur egun badire, ez, bizitzeko lehentasunak badire orduan, bueno, ez da arraxa. Baina nik ezingo nuke margotzeari utzi, oseak, ez diot sobera bueltik ematen, osea, saiatzen naizalik eta hobekien antolatzen ere bizitza, neguan klaseak eta ematen ditut, eta horrek lagundu egiten dira, ez, untan jarraitzen. Eta, bueno, ez da arraxa, baina gustoz egiten dela, ez? Bai, edo, bueno, nola bihotzean dagoen zerbait den ezin duzu hola utzi pasatzen, ez? Hoixen. Eta irakasle zarela erranduzu, nola itzen zara irakasle? Nola? Non. Hementxe. Bai, eta hemen. Orduan hemen bertan montatzen duzu gero eskola txiki bat ere bai, ez? Artisten eskola txikia. Bai, badago, bueno, elkartzen gara 8 bat ikasle izaten ditut taldeko, eta, bueno, neguan zehar egiten dut lan hau. Hau mai batzuk jartzen ditugu, eta kaballeteak eta, bueno. Antxe, hasten zarete, ez? Artearen mundua ezagutzen, koloreak probatzen. Bai, bakoitza etortzen da toki batetik, bada nork afizioa handia dion, bada nork gustokoa duen eta, bueno, baina ez da olako beharra, baina, bueno, zerbait gustokoa egiteko aukera, eta saiatzen naizena da, bakoitzari etortzen den tokitik, hortik laguntzen, ez? Bakoitza bere bidetik azkenean. Bai, azkenean bakoitzan estiloa topatu eta lagundu estilo hortan jarraitzen edo bere barneko askatzen, ez? Pinturan bitartez edo margoan bitartez. Bai, hoixen, ze bakoitzaren beharrak ez dira, ez? Bakoitza ditugu behar desberdinak eta niretzat irakasteko moduriko bena da bakoitzari dagoen tokitik hortik laguntzea, ez gauz bat denentzako berdin, baizik eta errango genuen personalizatuagoa edo holako. Ze teknika ibiltzen dituzu zure kuadrotan? Ikusten denez, estilo ezberdinak dituzu kuadrotan eta baita ere bai, material ezberdina ibiltzen duzu, ez dala? Bai, hemen, bueno, erakusketa hontan oleoa dire, nik gehiena beti oleoa landu dut, baina aurtengo erakusketan tinta unitz badire, tinta paperean lan egiten da. Eta, bueno, gauz bakoitzak eskaintzen dira, errango genuen espresio modu desberdin bat, ez? Oleoak eskaintzen du alako indar bat eta potentzia bat, eta tinta eskaintzen du beste gauz bat, garbitasun bat, eta, bueno, bertze gauzak adierazteko aukera ematen du. Bertze ukitu bat ez dala? Hoixen, bai. Eta ze saiatzen zara transmititzen zure margo hauen bitartez edo? Bueno, nik, nola errango nuke. Berez, ez dut espero jendeak, nik ez dut bilatzen norbaitek ulertzea nik zer erran nahi duten, bai? Subjetibo xamarrik. Bai, hoixen, bai. Orduan, espero dudana da, bueno, nik kapaza izan behar dut nahi dudan hori transmititzen, eta nire beharra beti izaten da askatasuna ahalik eta gehien adieraztea margotzean. Hori da niri bultzatzen diana, ez? Olako barrera batzuk xetzea, eta bueno, eta gero egia da, bai badirela lan batzuk, non badago igual gai bat edo sentimendu bat ola, bai, zehatzagoa edo. Baina gehien bat emozioak dire, izaten alda indarra, pasioa, izaten alda sakontasun puntu bat, bueno, olako
Azkenean Margoak edukitzen aldu kanpokoaren isladaren zati bat, gure barrenetik pasata noski, edo barneko horren islada, ez? Eta hori da pixka zuk erakusten duzuna zure kuadro hauen bitartez, ez dela? Bai, hori da, ez? Bai, egia da ikusten duenak beti jartzen du beria den zerbait. Ze bakoitzak gauz bat ikusten dugu, edo modu batean hartzen dugu. Horrek erran nahi du, dudigabe, begiratzen duenak hor zerbait jartzen duela. Eta ni nire aldetik hori da. Nire barruko pulsoa edo indarroiek ateratzen saiatzen naiz. Artista bakoitzak ordutegi badu, batzuk librekin margotzen dute, momentuan inspirazioan arabera, bertzatzuk oso metodikoak direla errango nuke. Zuk ze estilo duzula errango zenuke lanerak orduan? Orain behar dut orden bat. Lehenago igual edozein momentutan zen, orain behar dut olako konstantzia bat. Eta olako konstantzia bat. Eta bertze alde metodikoa bai, ze behar izaten dut ongi, tailerra ongi garbitua izatea, txukuntasun bat, nahiko mania ditut lan egiteko. Eta hemen bertan egoten zara lanean, edo zure etxean egiten duzu lan, edo kanpoan, edo non izaten da espazio hori? Badut xoko bat, beste xoko bat non lan egiten duten. Bai, etxe ondoan da, baina etxetik kanpo. Zure tailertxua, ez dala? Bai. Baina horia izan da pertsonala eta pribatua, ez dala? Etortzen altzaten ez bai, baina zuen aurrean ez nuen ezer margotuko, ze bai, egia da behar izaten dut bakarrik egon lan egiteko. Konzentrazioa, ez dala? Bai. Ederki, eta pixkat azalduko diguzu nondik etortzen diren zure bezeroak edo nongoak diren, nola gehiengoak, ona eta hurbiltzen direnak? Denetarik badago, herriko jendea hurbiltzen da, kanpoko jendea ere, Iruñatik eta etortzen dire, baita ezaguna gehienak, ez? Batzuk aurkituak bidean, beste erakusketetan eta hola, ikasleak ere izaten aldire, herriko jendea, bai. Pixka denetatik. Bai. Eta erakusketa gehiago jartzen dituzu hemendik aparte? Bai, adibidez, momentu honetan Urdazubiko klaustroan ere, obra badut, urtero egoten da. Eta, adibidez, abuztuan behar bada Donibane Loitzunen erakusketa jarriko dut. Eta bai, segunta non suertatzen diren gauzak. Iparraldeakin ere baduzu hurbiltasun hori hemengo margolariek, ez dela? Bai, badago Baionan ere egondua naiz, eta badut harremana hango zenbait margolariekin, Eta mugatik arata edo honatan nabaritzen da ezberdintasuna artearekiko edo hurbiltasun gehiago leku batean edo bertzen edo antzeko da bietan ere? Ez dakit zer erran. Ongi, hasiera batean egia da muga hor dagoela ageri dela. Ze orain dela urte batzuk harremanetan hasi ginen bertze hango margolariekin eta hola, eta harritzen ginuena zen, ziguna zen, horren hurbil egonta ezkenuela elkar ezagutzen, baina ere hemen bertan ere gertatu izan du zait Hernanikin eta badagola hor bertze talde bat eta ezkenuela harremanik, ez? Onditzetan zonaldekoak igual ezagutzen zarete, baina hain hurbil dauden batzuk urruti gelditzen dire batzutan, ez? Bai, hoixen. Ezpalin badire ja margolari oso ezagunak eta Zumeta eta holako bidea egina dutenek, bertzela unitz ez ditugu ezkara elkar ezagutzen. Ederki, eta orain azalduko diguzu pixkat kuadro batzuk, zure kuadro batzuk, eta zer adierazten duten horietako batzuk? Saiatuko naiz, a ber. Bidean ingo dugu eta ikusiko da bertzateratzen den. Hoixen. Lehenengo margoa hemen dugu, oleoz egina da gainera, eta azaldu iguzu pixkat nola izan den honen sorkuntza eta zer nahi duzun transmititu oleo honen bitartez? Oleo hau jaiotzea du Bilbon egondu zen ekspresionismo abstraktuaren erakusketaren bisita egiterakoan. Eta han ikusi nuen Joan Mitchell margolariaren animaleko kuadro bat, 8 metroko zabalduria zen, eta haunitz inspiratu zian. Berak daukan
askatasuna, bai? Olako margotzerakoan olako indar bat eta olako askatasuna handi bat. Eta, bueno, horrek esnatu zian inguru hortan, emozio horrekin saiatu nintzen kuadroa margotzen. Orden barrenetik ateratako kuadroa dela errango zenuke ez dela? Bai, hala da. Barrutik eta gero naiz eta olako iruditu olako kaos bat badela, ez? Beti badago horren barrenean ere orden bat. Baina gidatzen duena da barruko emozio hori eta pulso hori, bai. Eta kolore horiek zergaitik edo zergatik aukeratzen dituzu azkenean paletan kolore hauek ez dela? Bueno, hori kasu hontan izaten horiarekin hasi nintzen, ez? Argi nuen horia behar zuela. Haunitzetan argi izaten dut hasierako tono bat, eta horrek markatzen dira, horrek erraten dira kuadro guzia, ze gero beste guzia harremanak dire. Kolore horrekin zer sentitzen duten egoki jokatzen duela edo zer behar duen. Eta uste duzu egun hartan bertze emozio bat balin bazenu barruan, edo denbora ona edo txarrari balin bazuen, aldatuko zela kuadroa? Izaten alda ez da egit. Ez da jakiten, ez da? Ez, gainera hori da gustatzen zaitena. Orain bideo hontan, bideo hau egiten, bueno, barkatu, a ber, egiten ari naizen bideo hontan, gustatzen zaidana justu hoi da. Ni ere harritu egiten naizela zer ateratzen diren gauzetaz. Ez dela gauz bat lehendik jakina edo ez dakizulan inoiz nola maituko den, eta hori iruditzen zait zoragarria. Osea, egotea olako harridura eta sorpresa puntxo hori, ez? Hori igual izan ez den artearen politxena, ez dela? Bai, zeneri erakusten diana da, beti aurrera egiten aldugula eta beti badirela ate berriak eta bide berriak, ez? Eta horrek bultzatzen hau momentu honetan. Eta oaiak erran bezala estilo ezberdinak ibiltzen ditu eta hemen tintazkoa xuri beltzean daukagu. Esplika guzu pixkat, nola sortu zen hau ere? Bueno, tinten historioa ere, orain dela urte batzuk, Reina Sofia Museoan erakusketa bat ikustara junginan, eta gero hurbildu ginen, abstrakzio goizolairuan dauden abstrakzioak ikustera. Eta ikusi nuen tinta bat, biziki ederra, etzeukan deus eta dena. Olako trazo luze bat, garbi-garbia zen. Eta harritu zian nola horren gutxikin, horren beste erran daiteken, ez? Olako badu, niri tinta gustatzen zait, garbitasun horren barrenean eta simple den horren barrenean, baduela olako indar bat, eta bai, indarra eta nik hitza... Komplexua agian. Ez, nik, zentrua hitza atxematen dut niretzat, bai? Olako... Erdigunea. Bai, hori, erdigune batean kokatzen dizu, olako puntu batean. Eta, saiatzen hasi nintzen, eta asko gustatzen zait, egia da, horren barruan badagola akats haunitz, ze ez dago marrazketa prebiorik, ez dakizu zerraterako den, orduan, baina lortzen direnean emaitza politak iruditzen zait agitza aberatsa, eta, ikusten da, ez? Oso xinplea dire, baina niretzat haunitz erraten dute. Azkenen arrisku puntu badago, ez? Ez dago aukeraik hobetzeko edo jarraitzeko ateratzen da eta horrekin gelditu errazara, ez da? Hori da. Eta hor du, bere alde polita ez dago zuzentzerik, ez dago aldatzerik, ezin da ezabatu, dagoena dago, eta ongi da edo ez da ongi.
baina hor bertan dago ere bere edertasuna errango nukenik, ez? Olako, bai, puntxo horretan. Eta hemen ikuste ditugu 3 kuadro ezberdin, baino badutenak jarraikortasun bat edo elkar lotura bat. Zeba erabaki zenituen 3 hauek egitea? Berez, ez dut erabakitzen zer egin behar duten, ez? Pixkat, paper pila bat prestatzen ditut, lurrean lan egiten dut, tintak normalean, eta, barruan olako isiltasun puntu bat lortzen dudanean, orduan hasten naiz lanean. Eta, egin eta gero, begiratzen hasten naiz zer atera den, ze uste dut egoki dela, eta hauek egin nitunean, egia da txanda berean egin nituela, eta iruditu zitzaidan lotura polita egiten zutela, horregatik kokatu ditut 3 elkarrekin. Eta gehien gustatzen zaitena niri erdikoa da, ze gustatzen zait ies egiten duen txantxa hori. Hola nola xetzen duen, ez? Hori, bai. Azkenean orokorretik ateratzen den hori, ez da? Bai, hoixen. Eta, non kontrola edo, ez, galtzen den, no? Libre joaten den zerbait, hori gustatzen zait. Oleoa, tinta eta hemen argizaria, ez dala oaia? Bai, hau argizeria da. Paperean lan egiten dut, edo papera lodien gainean, edo kartoi puxka batean, edo. Eta, asko gustatzen zait, berriro ere askatasuna puntu horrekin ez, oso zuzena delakoz, bai? Arkatz bat bezala erabiltzen duzu. Eta orduan oso argi gelditzen da barruan edo landu duzun bitartean dagoen erritmoa. Hori asko gustatzen zait. Beti adibidez, 3 teknikatan edo erakusketan dauden 3 teknikatan azkenean oso argi dago denatan norberaren trazoa edo gelditzen dela oso agerian. Eta hori gustatzen zait, iruditzen zait egia edo jartzeko modu badela, ez? Olako, eta argizeriak hori du, ez da oleoaren kolorea badu, baina arkatz baten trazoa eta erritmoa. Eta egian sutilagoa ere bada, ez? Badaude koloreak kontran daudenak, ez? Grisa dago, iluntasuna badago, baina sutila da argizaria delako, ez dala? Bai, suabeagoa da, eta gero xuri hauniz dagolako. Argitasunan nik ere uste dut espazio txuri guzi horiek ere ematen diotela. Bai, eta gero egia da, oleoa baina, suabeagoa gelditzen da, nik lantzen duten moduan, zegia da oleoa ere landu daitekela biziki goxo, eta baina, nire kasuan bai ematen du alako bertze, gauz bat suabeagoa. Eta publiko ohituta dago ikustera argizaria kuadroetan edo ez dago hain ohituta? Ez da sobera ikusten den gauz bat, egia da gutxi erabiltzen dela, baina jendeak hauniz maite du. Ze bertze erakusketatan jarri izan dut bizpahiru pieza eta jendeak aski gustora hartzen ditu. Tinta izan daiteke xurian eta beltzean, izan daiteke koloretan, eta hemen dugu atzean koloretan margotutako tinta batzuk, ez dela? Bai, atzeko hauek hori, kolorekoa dire, gehien bat urdina eta beltza dute kolore nagusi, marroia ere hor da. Eta, xuri beltzeko tintak olako errango genuen instanteko margoak dire, edo, hauek bertze prozeso bat dute, ez?
landuagoak daude. Orduan, bueno, gainera hauetan bada olako ari bat edo, eta bilatzen nuen pixka bat sakontasuna eta gure barneratze horretan, horrek niri zesnatzen zian, ez? Ta nik hor, bueno, espazio ilun bat ikusten dut argitasunekin, eta horretan ibili naiz, ez? Pixka bat bilatzen nuen, urdina eta beltzataren bitartez, olako, bueno, espazio itxi bat sortu, baina beti gero argi puntuekin eta horrela. Kontraste bat, barruan dugun kontrastoi ere bai adieraztia, ez dala? Bai, hori da, ez? Azken finean gure barrenean dena dago, ez? Argia eta ilun, bueno, eta iluntasuna, eta bueno, horren inguruan, bai, landu badaude. Ederki, bueno, egon gara, kuadro ezberdinak ikusitugu, lan eta teknika ezberdinak ere bai, eta benetan polite izan da hemen egotia eta hau dena ikustia, baino gure ikusleek ikusi nahi balin badute, noiz arte egonen zara hemen eta ze ordutegikin? Bueno, printzipioz, abuztuak 6 arte egon behar nintzen, baina, bueno, azkenean erabakitut 11 arte izanen da, hortzila, eta egunero etortzen naiz, eta irekia da, atxaldeko 5:00 8:30 arte. Ederki, bueno, badakizue, nahi izan ez gero, arteaz gozatu nahi baduzue, hemen egonen da, kuadro zoragarri hauekin, eta badakizue, berako bestetara etorri, eta tartetxo txiki bat hartu, kuadroak ikusi, eta arteaz gozatzeko. Mila esker, haundit. Zuei, etortzeagatik. Eta ikusiko gara, eta espero dut oso ongi joatea, eta jende haundit zurbiltzea zure erakusketara. Eskerrik asko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.